lurra izan zurra. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa. Eskuchatu eta erreziklatu indarrak batu, izan respetatu. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa. Gure planeta dio nahikoa da, abestu dezagun gure etxea baita. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa. Yeah. Egunon entzule guztioi, zer modu zaudete? Hemen gaude ikasturte honen azken txanpan, Etxarriko San Donato eskolatik zuzenean 5. irratsaio honetan. 5. irratsaio honi hasiera ematen eta zuei denei ongi etorria ematen, oraintxe HH Lauko ikasleen rap zoragarria entzun duzue, haze artistak. Laguntzaile apartak izan zarete. 4:00 irratian gaude zuzenean, eta hau astera doa. 5. irratsaio honetarak atal ezberdinak eta politak ditugu prest, eta gaurko irratsaioaren gaia ingurumena izango da. 5. irratsaio honetan, beti egiten ditugun atalez gain, elkarrizketak, abestiak, atal berri eta interesgarri batzuk ere sartuko ditugu irratsaioan zehar entzuten joango zaretenak. Beraz, adi eta gozatu 4:00 5. irratsaioa. Aurrera! Bide berri baten melodia kanta dezagun ahots bakarrean. Gaurko irratsaioari hasiera LH 5. mailako ikaslek emango diote. Energia berriztagarriko gelaren inguruan hitz egingo digute. Eta jada prest ditugu hemen, beraz, ez dugu gehiago itxarongo. Adi eta ea zer kontatzen diguten. Aurrera talde, zuen txanda. Egunon entzule maiteok. Gu LH 5ko ikasleak gara, eta gaurkoan eskolan energia berriztagarrien gela prestatzen aritu den lan taldeko kide bat dugu. Oraingoan Milenkak elkarrizketatuko du Eloi. Kaixo Milenka, kaixo Eloi, aurrera. Kaixo Eloi, zer modu zaude? Egunon, urduri xamar irrati saioan egoteagatik. Ea zer galderak egiten dizkidazuen. Bai, galderatxo batzuk prestatu dizkizugu gure gela berriaren inguruan hitz egiteko. Aurrera ba, has gaitezen. Zer prestatu duzu eta jatu azpian? Horretara irritxa horretik, hasieratik azalduko dugu gela horren zergatia. Eskolako telatuan eguzki plaken instalakuntza egitea erabaki zuen udaletxeak guain dela denbora bat. Horrela, energi berriztagarri baten bidez, udaleraikin desberdinen energia beharrak murrizteko. Nola sortu daiteke eguzki argitik argindarra? Instalakuntza moda hauetan bi osagai nagusi egoten dira. Eguzki plaka aldaukagu alde batetik eta beste aldetik inbertsorea. Eta noski, osagai garrantzitsuena, eguzkia. Eguzki plakaren bidez eguzkaren argia argindarra bihurtzen da. Argindar hori inbertsorera bideratzen dugu eta inbertsorea da argindarra eraikin erabilgarria izateaz arduratzen dana. Nola funtzionatzen dute eguzki plakek? Eguzkaren argia xurgatzen dute eta barruan dauzkaten kristalen bidez argindarra bihurtzen dute. Gainera, prozesu horretan ere asko berotzen dira plaka hauek. Zer abantaila dituzte energia mota hauek?
Bueno, galdera hori behar bada zuek erantzun dezakezu, ez? Txoritxo batek esan didate horrelako gaia lantzen nahi zidatela. Zer abantaila dute, a ber? Energia mota hau ez da inoiz agortzen, eta oso gutxi kutsatzen du. Beno, baina zergaitik sortu zenuten gela? Kontuan izan da, instalakuntza eskola batean egin behar genula, eta interesgarria iruditu zitzaigun azaltzen duen mural bat egitea edo gela bat prepatzea. Horrela, ikasleek ere ulertu dezaten nolakoa dan prozesua. Horrez gain, instalakuntzan pantalla bat ipintzea erabaki genuen proiektuaren egoera eta funtzionamendua ikusi ahal izateko. Oso interesgarria izan da dena, baina gure gelan sortu den liskarra konpon dezakezu. Zenbat plaka daude? Galdera interesgarria. Zenbat plaka daudela uste dezuezuek? 5. 67. 53. Ez dezu asmatu. Orotara 82 plaka dare. Eskerrik asko gure zalantzak argitzagatik. Espero dugu gurekin ondo pasa izana. Oso ondo pasatu dut. Hurrengo bat arte. Gure amalurra zaintzeko eta hobeago egoteko hona hemen aholku batzuk. Ordenagailo erabiltzerakoan itzali. Hainbat motatako energia berriztagarriak erabili. Papera bi aldetatik erabili. Birtziklatu eta zaborra behar den lekura bota. Joaten zarenean argia itzali. Jendea kontzientzatu energia berriztagarrien inguruan. Basoak mantendu. Gaurkoan, baitere asko ikasi dugu hemen laburpentxo bat daukazue. Eguzki plakak nola funtzionatzen duten. Energia berriztagarriak ez direla inoiz amaitzen. Energia berriztagarriek ez dutela kutsatzen eta ingurumena zaintzen dutela. Eguzkiaren argia elektrizitate bihurtu daitekela, energia aurreztea garrantzitsua dela eta energia ez berriztagarriak kutsatzen duela. Eskerrik asko entzuteagatik espero dugu irratsaio honekin eguzki plaken inguruan gehiago jakita eta hauen onurak ikasi izana. Ingurumenan zaintzearen garrantziaz konturatzea eta lortu arte ingurumena alde. Agur, bero bat. Naturarekin bat sustraiberatu eskak. Naturarekin bat sustraiberatu eskin jerregik. Naturarekin bat sustraiberatu eskak. Kriston Jamaikan 40 gradu, dantzateko beroegi. Eskamantxotu tala zaitu, ta sortu dut erregei. Iritsiko da, baina berokia eskegi. Hanka bizkorrago mugitzazu, ta martxa segi. Naturarekin bat, sustraiberatu eskin jerregi. Naturarekin bat, sustraiberatu eskak. Naturarekin bat, sustraiberatu eskin jerregi. Naturarekin bat, sustraiberatu eskak. Ze interesgarria energia berriztagarrien inguruan partekatu diguzen informazio guztia talde. Oso ondo azalduta, lan oso ona. Goazen aurrera lau haizetara irratiarekin. Elkarrekin regen, gau, tagun. Jarraian, HH2 eta HH3ko ikasleen txanda da. Hauek, ohikoa den modura, martxa pixka bat jartzera datoz, abesti zoragarri bat abestuz eta dantzatuz. Irratsaio energiaz betetzeko. Hau patalde, zuen txanda! Naturarekin bat, sustraiberatu eskin jerregik. Naturarekin bat, sustraiberatu eskak. Naturarekin bat.
Oso keagatik dago gaixo. Entzun nizun handia, gehiagunak sendatu behar dugu. Izpiretan mendeak eman ondoren, sukarraketan oheratzen hasi da. Ezin ornastu ametxek ez beteta dira, itzali telebista eta guazen lanera. Zornotxo, zuen atzo. Zornotxo, keagatik dago gaixo. Zornotxo, egar egin zuen atzo. Zornotxo, keagatik dago gaixo. Ametxak ez beteta ditu, itzali telebista eta guazen lanera. Oso notxo, egar egin zuen atzo. Oso notxo, keagatik dago gaixo. Oso notxo, egar egin zuen atzo. Txalo bero bat, ederki egin dute gure HH2 eta HH3ko ikaslek. Martxa ederra jarri eta denok abesten jarri gaituzte hemen. Hau pasuek talde! Barazkiak landatu mehaztu jorratu, sasoian sasoiko zaporea gozatu, neguan zein udan barago zer dastatu, gure baratzak dendaren inbidirik ez du. Porru patata, porru patata, porru patata, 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 porru patata, porru patata, porru patata, patata, patata. Porruan naiz gorputz finta hile berdeko, biguna goxoa patatein nahasteko, hanketan bizarra dut lurrari eusteko, urritiko txaileraino presnago jateko. Altotan hasia. Orain, LH3 mailako ikasleen txanda izango da. Hauek, ingurumenaren eta aurten eskolan aurrera eramaten ari diren proiektu berritzaien inguruko elkarrizketa polit eta interesgarri bat prestatu digute. Eskolako jasangarritasun batzordeko irakaslea jada prest ditugu, elkarrizketan parte hartzeko, beraz, ea zer kontatzen diguten. Gozatu! Barazkiekin, zein eta piperretan ondutako txerrikiarekin. Burua lurpean gordeta bizi gara, Australian dabiltza nostruken erara, bilderan ere. Proiektu berritzailea jasangarritasun taldeak burutu dugu. Proiektuaren barruan hainbat ekintza eraman ditugu aurrera, intsektotela, negutegia eta energia berriztagarrien gela. Nola bururatu zitzaizuen jasangarritasun proiektuaren idea hau? Uste duzuen naturaren babesaren aldeko dela? Bueno, azken finean, mundua zaintzeko modu bat da ere bai eskoletatik proiektuak aurrera eramatea, eta zuek etorkizuneko helduak natura zaintzera laguntzea. Lan asko ematen du proiektuak? Asteazkenero biltzen egon gara, astero. Gainera, Apimaren laguntza ezinbestekoa izan da. Beraiek eman diote buelta lurrari, negutegia eraikiko dute, eta bar, ideia gurea izan da, baina lanean laguntza izan dugu. Momentu honetan, Susana eta bere gelakoak ari dira landariak landatzen eskolan. Zenbat diruko dira laguntza jaso genuen eskola bezala proiektu hau aurrera eramateko? Egia esan ez daukago informazio hori, baina suposatzen dugu diru dixente izan zela.
Ez da batere merkea horrelako proiektu bat aurrera eramatea, material asko behar delako, lurra, haziak, landareak, negutegia bera, lanabesak. Zein da landare da zuen gustokoa landatu dituguenetik? Tatik? Ba, nirea da lavanda, usain oso ona daukalako eta lasaitza laguntzen didalako. Eiderrena albaka esaten du, usain oso ona dauke eta tomatia eta hola prestatzeko gustatzen zaiolako. Eta Susana, ez dakigu. Baratzean ibiltzea gustatzen zaizue? Ba, nahi ez. Egia esan, nire aitak baratza zeukan, baina nik ez nuen inoiz ikasi eta nahi etzai gustatzen. Eta Eiderri esaten du gustatuko litzaiokela gehiago ikastea. Energia berriztagarrien gelan sortzen den energia zer motatakoa da? Zenbat lortzen da eta zenbat beharko litzateke etxarri guztiari argi indarra emateko? Badakigu helburua dela etxarriko eraikinei indarra ematea, baina ez dakigu zehazki zenbateraino iristen den. Zalantza eta jakimina baduzue, Goia musikagela ondoan, dena azalduta dago, igo eta ikusi, eta horretik Milenkaren aitari egindako elkarrizketa ikusi baduzue, jakingo duzue, ez? Arreta jarriko zenuten. Australian dabiltza nostruken erara, hilberan erein eta hilberan atara, guri eskerregoten da goxo entxalada, goxo entxalada! Zergatik, tipula datorrilako. Ze interesgarria elkarrizketa. San Donatoko eskolan aurten aurrera eramaten ari diren proiektu berritzaileak zeintzu diren eta aurrera nola eraman diren ezagutzeko aukera paregabe izan dugu elkarrizketa honen bitartez. Lan oso ona talde. Goazen aurrera! Itxasoak aztua du zure izena, gurea zen hondartzortan. Zer moduzo irratsaioa entzule maiteok? Gustora altzaudete? Irratsaioaren erdialdera iristen ari gara, baina lasai. Hau bukatzeko oraindik asko falta eta. Orain lehiaketaren ordua iritsi da, eta LH6 mailako ikasleek ingurumenaren inguruko asmakizun desberdinak prestatu dizkigute. Beraz, asmakizunaren erantzuna baldin badakizue eta lehiaketan parte hartu nahi baduzue, ez izan zalantzarik eta deitu segituan 948-56-003 telefono zenbakira. Animatu parte hartzera. Belarriak prest, entzun eta asmatzera. Hau patalde, zuen txanda! Gorantz gomendatu zenizkidan filme horietan zuzinen protagonista. Beti ari den arren hazten eta loditzen ez da bere lekutik sekula ere mugitzen. Zer da? Beti ari den arren hazten eta loditzen ez da bere lekutik sekula ere mugitzen. Zer da? Egunon, ze mailatatik deitzen diguzue? Gu bosgarren mailakoak gara. Bale, esan erantzuna. Bai, asmatu duzue. Oso ondo, zorionak! Yey! Agur!
zer dela eta zer dela, hanka zorrotza dauka, ez dauka bururik eta badauka txapela. Zer da? Zer dela eta zer dela, hanka zorrotza dauka, ez dauka bururik eta badauka txapela. Zer da? Kaixo, ze mailatati deitzen dezue? Bale, esan erantzuna. Bai, ziza zen erantzuna. Zorionak! Lisboako karriketan eguzki printzak ederrak. Baserrian jaioa, baserrian hazia, mozten duenari bustitzen dio begia. Baserrian jaioa, baserrian hazia, mozten duenari bustitzen dio begia. Zer da? Kaixo egunon, ze mailatakok zeate? Laugarren mailako. Esan laugarren maila? Tipula. Bai, hori da, tipula zen. Zorionak! Azal gainean ditut zenbait kafe ale. Euskal Herrian nahi seguralde igarle. Zer da? Azal gainean ditut zenbait kafe ale. Euskal Herrian nahi seguralde igarle. Zer da? Erraldoia, tani kometa bezala iesino. Ta orain libre naiz, haizea bezala libre noa. Ikusten aldi duzu nire galak urrunean. Mendian berde, zakuan beltza, sutan gorri, zer da? Mendian berde, zakuan beltza, sutan gorri, zer da? Bai, ze mailatakok zeate zuek? Marigorringoa maila. Aurreko asmakizuna marigorringoa? Bai, maringorriengoa zen. Oso ondo, zorionak!
mendian berde, zakuan beltza. Sutan gorri zer da? Zelai magnetikoen errandekoen bertatik ies egiten Akok zeate? Kaixo! Ze maiatik Kaixo. deitzen diguzue? Kaixo. Berriro deitu. Ziporret. Kaixo, ze maiatik deitzen diguzue? Bigarren! Esan erantzuna, ber! Ikatza! Bai, oso ondo ikatza zen. Zoriona! Zein interesgarriak izan diren asmakizunak talde. Zorionak asmakizunak asmatu dituzuen talde guztiei. Bagoaz aurrera lau haizetara irratsaioarekin. Uste dut oraindik ez dizudala galdetu, zergaitik mantentzen nauzu zugandik gertu. Dena gezurra dela batzutan sentitzen dut, baina zenbat maite dut denbora badoa, eta gu bere alboan emozio guztietatik ikaste. Jarraian, gure eskolako HH5 urteko ikasleen txanda da. Hauek, eskolan landatu behar diren sendabelarren inguruko informazioa eta zertarako balio duten kontatuko digute. Aupa talde, aurrera! Denazkarregi doa dena ezin ulertu, erori baino. Patioan, usain belarra jarri ditugu. Usaintzeaz aparte sendabelar bezala erabiltzen dira. Gauza hauetarako erabiltzen dira. Erromeroarekin olioa egiten da. Ona da kolpentzako eta ilearentzat. Labandarekin usaitzen dugu eta lasatzen dugu. Labandarekin aparte egiten sokaltzen da. Botikak ere egiten da ber. Usatzeko balio du samorroik. Errura. Asko erabiltzen da sukalda ditzen salsak egiteko, baina kontuz asko hartzen baduzu porzentzua zurentzat izan daiteke. Mendafina. Asko erabiltzen da zapore emateko eta badatzen jaiotzen da. Eta badatzeko samorroak usatzeko balio du. Oreganoa ondo da tripako minentzako eta estulantzako. Albaka oso ona da jan egiteko eta makarroiei eta putxari botatzen da oso goxoa dago. Perejila. Sukaldatzeko
erabiltzen da. Arginanok asko botatzen du. Zaldia. Memoriantzako ona da. Eta ireantzako de bai. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, amaitu aurretik, bizitza bortu. Egun ilunetan zein goxoenetan, sutan gaudenean edo itzalean. Egun ilunetan zein goxoenetan, bizi dezagun bizitza. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, amaitu aurretik, bizitza bortu. Bizitza bortu. Bizitza bortu. Zeinen ongi egin duzuen talde, eta zenbat informazio interesgarri partukatu diguzuen. Txalo beroa zuentzat, guazen aurrera irratsaioarekin. 1, 2, 3, 4. Tantas tierras en el mundo, tantos mares por nacer, tanto viento en mi cabeza. Yo ya no sé más lo que hacer. Tantos locos en un loco. Cuántas malas por vencer. Tanta gente. Jarraian, LH laugarren mailako ikasleen txanda izango da. Ikasturte honetan zehar, Intsektuen Hotela izeneko proiektu bat aurrera eraman duzuela ikusi dugu, eta proiektu hau aurrera eramateko ere lan asko egin duzuela. Ikusi dugu ere, proiektu honetan eskolako maila ezberdinek parte hartu dutela. Beraz, kontatuko aldiguzue Intsektu Hotelaren proiektua nola joan den eta zer egin duzuen? Aurrera talde! Tantos miedos en la noche. Cuántos barcos por llevar. Zer da Intsektu Hotela? Intsektu hegalari desberdinak bizitzeko pertsonek egindako lekuak dira. Zergatik egin dituzue? Eskolako jasangarritasun batzordeak proiektu bat martxan jarri du, eta proiektu hori dela eta egin ditugu Intsektu Hotelak. Egutegi bat jarriko da bertan, landareak eta barazkiak jartzeko. Horien artean guk geletan eraindako batzuk egonen dira. Lorategietan, sendabelarrak eta landare usaintzue jarriko ditugu. Intsektuak landarentzako beharrezkoak direnez, haientzat bizileku egokiak egin ditugu. Bertan, babesteko eta bizitzeko. Garrantzitsuak dira hurrengo arrazoiengatik. Polinizazioa laguntzen dute. Landare zorriak bezalako izurrietatik kontrolatzen laguntzen dute eta ongarria sortzen laguntzen dute. Begira, eta noiz egin zen dituzten Intsektuen Hotel hauek? Intsektuen hotelak martxoaren erdialdean egin genituen. Goiz bateko 4 saio erabili genituen hau egiteko. Eta norekin egin dituzu Intsektuen Hotelak? Zue bakarrik, laguntzaren batekin? Irundain baserriko eskolako Aimar etorri zen. Azalpenak eman eta hotelak egite laguntzera. Berak ekarri zuen hotelak egiteko erabili genuen materiala. Eta nola egin dituzu Intsektuen Hotel hauek? Ze material erabili dituzue?
Urrengo materiala erabili genuen, egurtaulak, torlojuak, pinaburuak, egurrazalak, alambrezko ezizatiak, lastoa, makiltzatiak eta egurrez eginiko gailetak. Ere bai urrengo tresnak erabili genituen, mailua, bihurkina, alikateak eta taladroa imarrek. Horrela izan zen hotelak egiteko prozesua. Lehenik Aimarrek intsektuei buruz hitz egin zigun. Ondoren hotelak nola egin azaldu zigun eta materialak erakutsi zizkigun. Jarraian taldeka egurrezko egitura montatu genuen. Hori eta gero lastoa, pinaburuak, makiltxoak eta egurrazalak kutsune bakoitzean jarri genituen. Hau horrela egin genuen. Intsektu ezberdinentzako bizileku aproposak sortzeko. Gero, alambrea jarri genuen egitura izteko. Alambrearen aldeak egituraren kontra tolestuz. Azkenik, kalera joan eta hotelak landaretatik gertu kokatu genituen. ¿Cuántos pasos por caer? Y aquí sigo sin saber. La calma un día va a caer. La calma un día va a caer. Ze proiektu polita eta zein ongi burutu duzuen talde. Gainera eskolan, maila ezberdinek ere parte hartzeko aukera izan dute, eta denok sentitu gara proiektu honen parte. Beraz, txalo bero bat eta lan oso ona. Zorionak! Handiak eta txikiak animaliak, oianetik badoaz animaliak. Handiak eta txikiak animaliak, zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak. Irratsaioaren amaierara iristen ari gara, baina jarraian LH lehenengo mailakoen txanda izango da. Lehenengo mailako ikasleak olerkiak lantzen aritu dira, eta gaur animalien inguruko olerki batzuk errezitatuko dizkigute. Ziur gaude asko gustatuko zaizkizuela. Aupa talde, aurrera! Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskilloa moteldoa, barraskilloa. Lurran edo utetan egoten dira, eta besteak airean egoten dira. Leku askotan bizi dira, eta oso indartsuak dira. Tigreak oso politak dira, eta alarjaleak dira. Elefanteak belarjaleak dira, eta tigreak berriz aragijaleak dira. Animaliak oso politak dira, eta gure lagunak dira. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta Aizue, ze olerki politak asmatu dituzuen eta zeinen ongi esan da gainera lehenengo maila. Txalo beroa zuentzat, goazen aurrera!
Bueno, eta ikasturte honetako 5. irratsaioarekin amaitzeko, LH 2. mailako ikaslek, hilabete hauetako urtebetetzeak zeintzuk izan diren aipatzeaz gain, datozen egun berezien inguruko informazioa partekatuko digute. Aupa talde, zuen txanda, aurrera! Kaixo lagunak, hauek dira apirilaren maiatza eta ekaina egon diren urtebetetzeak. Luka, Jon, Andoni, Xabi, Unai, Noa, Alain, Izar, Josua, Katixa, Izei, Amets, Peru, Irai Salinas eta Loretoren urteak izan dira. Ekainean Nares Adur 3. mailakoa, Sabin Adur 4. mailakoa, Milenka Abdulaziz Garoa eta Nur eta Irarenak. Eskolako agendari dagokien ekanean LH3 eta 4 lagunek kanpalia izango dute bintza labainean eta HHko lagunak zintzia, musera eta Hondarribira joango dira. Oso angi bastu izan espero dugu. Erratzak airean, sorgina bazebiltzan, bideko librea. Bota zieten ura Durango parean, erratzak itzalita, erori zirean. Bota zieten ura Durango parean, erratzak itzalita, erori zirean. There is a land far, far away where there's no night, there's only day. Look into the book of life and you will see that there's a land far, far away. That there's Zenbat informazio eta zein ondo azaldu ekipo. Ikasturte amaiera hau bete-betea daukagu, baina egun politak izaten ari dira, eta egun polita ditugu oraindik aurretik. Aupa, ikasturtaren azken txanpan gaudeta. Zorionak talde, lan oso ona! Murgiltzen den galtutako txaren tankera, errekak bezala aldapan bera, indarra batuz beti aurrera. Ala da bizitza, segundo bateko aukera. Gaur, bihotza ustuz beldurrik gabe bizi garela. Gaur, arimari entzunta ohartu gabe izan naiz askea. Elkartu gaituen bideak hautsi ditu nire kateak. Bihotz odolarrutara giezalda denok garena. Zuekin, amak!
Eta orain bai entzule maiteok, plazerra izan da ikasturteko 4 haizetara ingurumenaren inguruko 5. irratsaio hau zuekin partekatzea. Maila guztietako ikasleak eta euren lanak entzuteko eta hauetaz gozatzeko aukera izan dugu. Eskerrik asko irratsaioa entzun duzuen guztioi eta bertan parte hartu duzuenoi ere. Espero dugu gustatu eta gu bezain beste gozatu izana. Besterik gabe, ondo segi, ikasturtaren azken txapan gaude, beraz animo denoi, eta konturatzerako berriz gaude bueltan, ikasturte honetako 6. eta azken irratsaioarekin. Orain, Euskaraldian gaudenez, Euskaraldiko abestiarekin amaituko dugu. Bitartean, ondo izan eta zaindu entzuleok. Aio! Mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzezitz, etorkizuna berreraiki, gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Gaitzezitz, Euskaraldiari ekin, gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Gaitzezitz, Euskaraldiari ekin, gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Lau haizetara irratia.